Kaixo, arratsaldeon, orain arte ez zenuten entzuten isilik geundenetan. Espero dut orain denok ondo entzutea. Ongi etorri gure laugarren web mintegira. Gaur gatoz laugarren hitzaldiarekin. Ikusten duzuenez, saiakera egun dugu hobekuntza bat egiteko asmotan, Teamsen bitartez egiten ari gara emanaldia. Gerta daiteke, zuetako batzuei gelditzea bekaldean, pantailan, aurkezpena txikian. Bi aldiz eman eskero aurkezpenari, bi aldiz sakatu eskero, handia egingo zaizue pantailan eta ikusi ahal izango duzue arazo gabe. Bueno, esan bezala, laugarren hitzaldian gaude, badakizue, Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza digitalizazioaren planaren barruan, markoa daukagula dagoeneko definituta. Marko horiek irakasleak, ikastetxeak, azpiegiturak eta eredu aurreratuak hartzen ditula kontutan, baina beti ere ikasleari begira, ikaslearen onurarako. Eta hori ahaztu gabe saiatzen ari gara web mintegi hauek eta proposatzen dizkizuegun atasak prestatzen. Marko hau oinarrituta dago Europako markoan, DIPCOM edu markoan, DIPCOM edu 6 atal ditu eta 6 atal horietako bakoitzerako prestatu dugu web mintegi bat, hilabete bakoitzean bat. Dagoeneko egin dugu bai markoa azaltzeko bat, bai ziberbizikidetzaren inguruko beste bat, hezkuntza iduren inguruko beste bat, eta orain ebaluazioa tokatzen zaigu. Gaur hortxe gaude, bai? Ebaluazioan inguruan Kristina ibiliko da. Kristina arituko da hitz egiten, eta nahiko aurkezpen polita eta interesgarria prestatu duela pentsatzen dugu, goizean entzun dugu eta. Nahi zaituztegu animatu, bai, txataren bitartez eta baita ere Twitterren bitartez, guri helaraztera, zuen hausnarketak, ero baldin bat duzuen galderaren bat, edo zer gauza, lasai idatzi bai txatean eta baita Twitterrean gogoratu. Twitterren da Traola Digitzaldiak. Traola Digitzaldiak. Egia esan, posi gaude, ze konturatu gara zuetako batzuk ja, hasi zaretela zuen lanak eta partekatzen besteekin, eta bueno, gure arteko sare hori osatzeko lehenengo pauso bat izan daiteke hori. Así que eskerrik asko egin duzuen hori eta besteak ere animatu. Besterik gabe, Kristinarekin uzten zaituzte. Bueno, nengoen esaten ongi etorria ematen ari nintzen, baina enauzue entzun mikrofonoak endutan neukalako. Hemen atzekaldean daukadan ekipoak abisatu nau eta piztu egin dut. Eskerrik asko haiei eta zuei hau posible egiteagatik. Bueno, gaur ebaluazioaz arituko naiz. Ni naiz aditua, ni irakasle bat naiz, hezitzailea, orain arte, irailera arte gelan egon dena, eta, bueno, saiatuko naiz hurbila izaten, eta adibide praktikoak ipintzen, eta, bueno, oso publiko heterogeneo, zarete, haurrezkuntzatik batxilergora, guztiei zerbait eskaintzea nahi dut, eta, bueno, guztiontzat baliogarria izatea espero dut. Foroan, bueno, aurkibidearekin hasi baino lehenago, foroan, Moodleko foroan, bai ikusi dugu, haurrezkuntzarako baliabideak eta ereduak emateko, eta, bueno, eskaera horri erantzuten ere saiatuko gara. Hemen daukazue aurkibidea, gaur landuko duguna. Hasiko gara ebaluazioaren marko teorikoarekin, behar bada zatirik astunena izan daiteke, baina, bueno, kokatu behar dugu gure burua, ulertu behar dugu oso ondo zer den ebaluazioa, nork egin behar duen, zer egin behar duen, noiz,
ze funtzio daukan ebaluazioak, eta hortik pasatuko gara legedira. Ezagutu behar dugu, zer dagoen indarrean, zer arautzen duen ebaluazioa. Eta hortik salto egingo dugu Ditxkonpedu markora. Ditxkonpedu markoan badago atal berezi bat ebaluazioari lotuta, azalduko dut, eta gero baliabideak eskainiko dizkizuegu, eta horrekin amaitzen dugunean, Arratek berriro hartuko du hitza eta atasa azalduko du, eta amaituko dugu zuen galderak erantzuten, baldin badaude. Gero hemen eskuman ikusten duzue agertzen dela galdera ikurra. Galdera ikur hori 6 aldiz agertuko da aurkezpenean. Horrek esan nahi du ariketa praktiko bat egin behar izango duzuela. 3 ariketa mota egongo dira. Egingo ditugu 2 mentimeter, aurreko digitaldietan erabili dugu, beraz ez da berria izango tresna hori. Txata erabiliko dugu zuen ekarpenak egiteko 2 aldiz, eta beste 2 aldiz inkesta txiki bat pasatuko dut txatetik. Txatean agertuko zaizue non erantzun. Eta gero daukazue hodei bat atasa hitzarekin. Hori ikusten duzuenean, esan nahi du, hor egiten duguna balio izango zaizuela, aurrerago modelerako edo modelean txertatzeko atasa egiteko. Beraz, pista horiek gaurko saioari hasiera emateko. Esan bezala, marko teorikoarekin hasiko gara. Eta hemen, zerrendatu ditut 8 hitz ebaluazioarekin lotuta daudenak. Eta orain iristen da lehenengo ariketa. Mentimeterrera joango gara, eta hor daukazue galdera bat. Zuen ikasleen ustez, zer da ebaluazioa? Eta erantzun bakarra hartu behar duzue. 8 hitz horietatik, erantzun bakarra hartu behar duzue. 5 minutu daukazue pentsatzeko eta erantzuna emateko. Hor daukazue kodea, utziko du minutu bat, eta aurrerago kenduko dut eta partekatuko dut emaitza. Ikusten duzue, zein den
Irabaslea. Espero genuen emaitza hau. Baina oso kuriosoa da, gaur goizeko saioan egin dugulako ariketa berdina, baina galdera beste modu batez formulatu dut. Galdera izan da, zure ustez, zer da ebaluazioa? Zure ustez, irakasle bezala, ez? Eta oso emaitzak izan dira aukera, informazio iturria eta prozesua. Horiek izan dira boto gehien izan dituzten. Zigorra hitza 0 boto jaso du, eta oraingoan bakarra. Nik uste dut gure ikasle batzuentzat zigorra dela, zoritxarrez. Eta gehienentzat azterketa eta kalifikazioa. Eta begira aldaketa hori saiatuko gara gaur egiten, ez? Zelan pasatu honetatik, azterketatik, kalifikaziotik, informazio iturria izatera, aukera izatera, hausnarketarako prozesua izatera. Itzalik bueltatuko naiz aurkezpenera. Eta aurrera egingo dugu. Ia kargatzen den, nekatu da ja. Nekatuta dago. Bueno, definizioekin hasiko gara. Ebaluazioa definitzen hasiko gara. Hemen daukazue denbora lerro bat. 1970-tik gaur egun arte. Bagoaz, 1975-era Bloomek definizio hau egin zuen. Ebaluazioa, ebidentzien bilduma sistematikoa da, zehaztu ahal izateko, benetan ikasgelan zenbait aldaketa eman ote diren, eta baita aldaketaren maila. Horrela definitzen zuen Bloomek duela 57 urte. Nahiko egunean dagoela esango nuke nik, oraindik ere, definizio hau. Ikusten duzue sistematikoa hitza, markatuta dagoela beste kolore batez, hurrengo bi definizioetan agertzen delako. Salto egingo dugu, 5 urte aurrera joango gara, 1980-ra, eta Libasek emandako beste definizio bat ikusiko dugu. Ebaluazioa, fenomeno bati buruzko informazio sistematikoa eta objektiboa lortzearen prozesua da. Eta informazio hori interpretatzea, erabaki desberdinen artean aukeratu ahal izateko. Oso antzekoa, aurrekoaren oso antzekoa, hemen nabarmendu ditut informazio eta erabaki hitzak, orain salto handia egingo dugulako, eta joango garelako 2015-era, eta Heziberri 2020 argitaratu zuenean Eusko Jaurlaritzak 2015-ean, definizio hau eman zuelako. Ebaluazioa, erabakiak hartzeko informazioen biltze eta balorazio prozesu sistematikoa da. Zergatik hartu ditut 3 definizio hauek?
duela 57 urte ja, planteatzen ziguten gaur egun oraindik ere askok egiten ez duguna egiteko. Beraz, hau da gure asignatura pendiente, ez? Ebaluazioa. Hasieran ez dut esan, baina orain egingo dut, ez dut nahi, inork behar bada orain gaur saio honetan zuek egiten dituzen praktika batzuk agertuko dira, eta ez dut nahi txarto sentitzea inor, ni ez naiz hemen epaile bat, eta ez dut inor epaitu nahi. Nik uste saio hau balio behar zaigula hausnarketa egiteko, jakiteko dagoela beste modu bat ebaluatzeko, eta onurak ekarriko dituela, bai guretzat, bai gure ikasleentzat ere. Aurrera egingo dugu, marko teorikoarekin, eta ebaluazioaren bi funtzioak aurkezten dizkizuet hemen. Batetik daukagu funtzio formatiboa edo hezigarria. Eta bestetik daukagu sumatiboa edo zertifikatzailea. Formatiboan, helburua da hobetzea. Eta erabilgarria da prozesuan gertatzen dena baloratzeko. Horrek zer suposatzen du? Jarraia izan behar dela, prozesu osoan zehar. Eta gure ikasleen zailtasunak ikusita, egokitzapenak egin beharko genituzke. Bestetik daukagu sumatiboa. Hau da, zertifikatzailea, balio du zertifikatzeko. Eta normalean, bukatzen denean ematen da. Prozesu bat bukatzen denean. Eta izaten da, titulazio bat lortzen dugunean, edo selektibitatean, edo lako prozesu batean, edo posaketak hemen egongo zareten asko pasatu duzuen prozesu horretatik. Biak, bai formatiboa, bai sumatiboa, beharrezkoak dira, batak ez du besteak kentzen. Eta ez da komeni sumatiboa nagusitzea, baina zoritzarrez hala da, kasu askotan. Sumatiboa nagusitzen dela zer egiten dugu, notak hartzen ditugu, kalifikazioak hartzen ditugu, amaieran batu, zatitu eta hori izaten da gure ikasleen nota, ez? Hasieran egin dizuedan galderan horrela agertu da, ez? Zelan bizi dute gure ikasleek ebaluazioa, zer da haientzat ebaluazioa, nota bat, kalifikazio bat. Eta badaude ikerketak demostratzen dutenak horrek ez duela funtzionatzen. Askoz aberasgarriagoa dela gure ikasleentzat ebaluazio formatiboa. Gu bilatzen duguna da ikaslearen arrakasta. Eta bidean lagundu behar ditugu hautematen zeintzuk diren haien ahuleziak, haien akatzak, haien arazoak, eta tresnak eskaini behar dizkiegu horri aurre egiteko. Eta gure ikasleen autoerregulazioa indartu behar dugu bai. Ebaluazio formatiboarekin batez ere. Hemen ikusten duzue dagoela galdera ikurra, berriro ere, beraz gelditzeko ariketa bat gelditzeko momentua da. Orain entzungo duzue audio bat. Eta, entzungo dugu eta gero esango dugu. Lo primero que debo decir es que las evaluaciones no deben hacerse en función de lo que se obtiene, sino en función de lo que se merece.
cuando se hace la evaluación exclusivamente en función de lo que se obtiene, y lo que se obtiene no es merecido, se corre un grave riesgo de interpretar lo que se está evaluando. No sé si he sido claro con eso. Normalmente, imagínense que en el mundo actual, decir, miren, no hay que evaluar lo que se obtiene, sino lo que se merece, suena absurdo. Pero yo me acuerdo, mire, una cosa que siempre pasaba, ¿no? Cuando yo era chico y vivía en un barrio, y la gran novedad o el gran logro era tener un auto. Y cuanto más lujoso fuera el auto, más reconocimiento había para la familia que lo había conseguido. Pero también había una distinción. No es lo mismo, para nosotros, para los que habitábamos el barrio, el reconocimiento a la familia era en función de qué había hecho para conseguir ese auto. Había familias que trabajaban, los padres y los hijos, y se compraban un SEAT. Y había familias que se habían ganado la lotería y se compraban un Mercedes-Benz. Nosotros valorábamos al que había trabajado mucho y se había comprado el SEAT, no al que a través de la lotería se había comprado el Mercedes-Benz. Le doy ese ejemplo porque a partir de ahí aprendí que no se evalúa lo conseguido, sino lo merecido. Bueno, orain galdera. Eta erantzuna ipini beharko duzue zatean. Zuen ustez, ze lanbide dauka hizlari honek? 3 minutu erantzuteko. Hemen nago irakurtzen, zuen erantzunak irakaslea, pedagogoa, psikologoa, futbol entrenatzailea, kazetaria, psikologoa berriro irakaslea. Bueno, gehienak hezkuntza munduarekin lotu duzue. Eta seguramente hezkuntza munduarekin lotu ez duzuenok eta ipini duzuenok futbol entrenatzailea izango da atletik zaleak zaretelako eta ezagutzen duzuelako Bielsa entrenatzailea, bai. Entrenatzaile bada, atletika entrenatzaile izan zen, eta erabaki dut, bueno, hau estimatzen dudan pertsona batek pasatu zidan bideoa, eta hau da prentzaurreko bat, futbol partida baten ostean eman zuen prentzaurreko bat. Azaltzeko jendeari askotan baloratzen duguna bakarrik amaieran lortzen dena, ez? Eta ez prozesua. Eta hala da, zoritzarrez, hezkuntza munduan ere bai. Erabaki dut kentzea bideoa batzuetan irudia ikusten dugunean ja aurre iritzi bat egiten dugulako, ez? Eta, bueno, guk irakasle bezala bai formato desberdinak eskaini behar dizkiegu gure ikaslei, eta, bueno, gauza bera zuekin egiten saiatu naiz. Den pixka bat, hausnartzeko bebai, ebaluazioa ez delako bakarrik
hezkuntza munduan ematen, gure bizitzan, gure egunerokotasunean egiten dugu ebaluazioa, ez? Etengabe gaude ebaluatzen, etengabe. Nik atzo prestatu banu errezeta bat afaltzeko, ez dakit nik patata tortilla bat siku gelditu zitzaidan, badaki zer egin behar dudan, ez? Ebaluatzen du, gelditzen zait siku, ni gustatzen zait beste modu batez, hurrengo batean badaki zer egin behar dudan, zen nau ebaluatzen etengabe, ez? Eta gure bizitzako esparru guztietan gertatzen da hau. Eta egin behar duguna da, ebaluatu prozesua. Eta hurrengo puntura goaz, hemen ikusten duzue gezi honetan agertzen dela prozesua, eta noiz ebaluatu behar dugu. Hasierako ebaluazioa daukagu, ebaluazio jarraia eta amaierako ebaluazioa. Hasierako ebaluazioan, aurrezagutzak jasotzeko, diagnosia egiteko erabiltzen dugu. Normalean, prozesuaren hasieran egiten da, baina prozesua esaten dugunean, ez da zertan izan behar unitate didaktiko bat, edo gai bat, edo ikasegoera bat. Izan daiteke klasearen hasieran, ikusteko, edo konprobatzeko aurreko egunean landu duguna bere ganatu duten gure ikasleek. Hori da ebaluazio bat. Jasotzen dugu informazioa, eta informazio horrekin doikuntzak egiten ditugu, edo egokitzapenak egiten ditugu. Gero, ebaluazio jarraia, hori prozesu osoan zehar egin behar da, etengabe. Guk informazioa jasotzen dugun heinean, bagoaz gure ikaslei esaten zelan doazen prozesuan. Hori da ebaluazio formatiboa. Laguntzen ditugu prozesuan eta egiten dituzten gauza honak, zein ez hain honak, ez dut esango txarrak, baina haienak atzak, zuzentzeko ematen dizkiegu gakoak edo pistak. Eta gero daukagu amaierako ebaluazioa, lehen aipatu duguna sumatiboa, zertifikatzailea, hori prozesuaren amaieran ematen da. Eta horretan ere, hobekuntzarako proposamenak. Nik planteatu dut jarduera bat, planteatu dut unitate didaktiko bat, planteatu dut proiektu bat, bukatzen dugu, eta atzera begiratzen dut, eta ikusten dut zer hobetu dezakedan hurrengo batera. Ze funtzionatu du, ze ez du funtzionatu, eta neurriak hartzen ditut hurrengo batean moldatzeko. Eta prozesu osoan zehar indagertzen neurriak. Behar badira, jarri behar ditu. Hasieratik amaieran arte. Ez bakarrik amaieran amaitu dugunean prozesua. Prozesu osoan zehar. Hurrengo puntuan, beste galdera, bi galdera aldi berean erantzuten saiatuko gara. Nork eta zer ebaluatu? Hasiko gara autoebaluazioarekin. Hor ikusten duzue, irudian, pertsona bat, ispilu bati begira. Hori da autoebaluazioa, ni begiratzea ispilu batean eta konturatzea zer egin dudan ondo eta zer ez dudan ondo egin. Eta ikusten duzue bi zutabe daudela, ikaslea eta irakaslea. Ikasleak zer ebaluatu dezake? Haien eguneroko lana edo proiektu bat amaitzen denean. Eta irakasleok legez, irakaskuntza prozesua zein irakasle lana ebaluatu behar ditugu. Baina nik uste dut hori dela bebai gure asignatura pendiente. Naiz eta gure programazio didaktikoetan agertu behar ebaluazio irizpideak hauek neurtzeko, ez dakit nik praktikan egiten dugun. Behar bada teoria badakigu, baina teoriatik praktikara salto egin behar dugu. Zaila da autoebaluazioa egitea. Norberaren akatzaz hautematea ez da erreza. Eta honek ekartzen du, hau egun batetik bestera ez da lortzen, hau martzan jarriz gero
ikerketek diote 3 hilabete behar direla. Beraz, animatzen bazarete gelan erabiltzen ez etzi, hasierak gogorrak direlako eta bueno, behar da denbora, ez? Koebaluazioa. Eragile berdinen artekoa da. Berdinen artekoa ematen da koebaluazioa. Ikaslea normalean egiten dugu, ez? Gure ikasleen artean ematen da. Bai bestearen praktika, bai taldekako lan bat edo bakarkako lan bat ebaluatzeko. Eta hau oso baliogarria da norberaren akatsaz konturatzeko. Hobeto ikusten ditugu akatzak beste pertsona batengan geure ispiluan baino. Eta hori gure bizitzan ere gertatzen da. Eta hemen agertzen da feedback eta feed forward hitzak. Feedback nik uste dut ezaguna izango dela mundu guztiarentzat, dela prozesu batean, egin dugun prozesu batean, zer hobetu behar dugun, ez? Baina feed forward hitza, terminoa, niri asko gustatu zait, aurrera begira enfokatzen delako, ez? Zer egin behar dute hemendik aurrera, gauzak hobeto egiteko. Ez, akatzak eginda daude, ezagutu behar ditugu gure akatzak, noski, baina akatz horiek gainditzeko zer egin behar dut. Zer etorkizunari begira, zer egin dezake. Eta nik uste, hemen, bi hauek, koebaluazioan dauzkagula pendiente. Irakasleon arteko koebaluazioa non dago? Usten dugu gure gela zabalik beste bat sartu ahal izateko eta esateko, aizu, eta hau zergatik ez dugu zu egiten beste modu batez. Ez kritikatzeko edo, kritika konstruktiboa egiteko. Eta feed forward. Normalean, gure lanak zuzentzen ditugunean eta beti markatzen duguna zer da? Txarto dagoena, zoritzarrez. Eta aldaketa hori egitea importantea da. Beraiek jakin behar dute, gure ikasleek jakin behar dute zer egiten duten ondo eta zelan hobetu behar duten. Eta gero daukagu heteroebaluazioa, eragile desberdinen artekoa. Irakaslea, ikaslea edo ikaslea, irakaslea. Ebaluazio mota honetan, familiak ere sartu ahal ditugu. Familiek ere parte hartu ahal dute prozesu honetan eta gu irakasleok ebaluatu ahal gaituzte. Nik uste dut importantea dela. Behar bada ez dugu jasoko guk nahi duguna, baina hobetzeko balio izango zaigu, ez? Eta hemen berriro ere aurrekoan bezala, feedback eta feed forward eman behar da. Eta hemen markatu ditut, nire ustez, pendiente daudenak bai. Ikasleak, irakasleak ebaluatzea. Galdetzen diegu gure ikaslei, zelan uste duten egiten dugun gure lana? Nik uste dut importantea dela. Entzutea, zer daukaten esateko, eta zer hobetu dezakegun guk. Bueno, orain, adibide batzuk jarriko ditut, bai aurrezkuntzakoak, edo bai aurrezkuntzarako, bai lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzarako. Hasiko naiz aurrezkuntzarekin, hemen sailkatu ditut aurrezkuntzan, baina lehen hezkuntzako lehenengo mailetarako posiblea da, erabiltzea. Semaforoak 3 kolore ditu, eta segun eta zein kolore margosten dugun, prozesua oraindik ez dugu lortu, horia izango litzateke bidean gaudela,
eta berdea lortuta bezala, ez? Semaforoak balio dezake norbera ebaluatzeko, autoebaluazioa egiteko, edo koebaluazioa egiteko, haien artekoa. Gero daukagu eskala. Nik hemen ipini dizuedan eredua bada emotikonoekin oso ondo ulertzen dira. Hau hizkuntza unibertsala da. Ez dute euskera edo ingelesa edo gaztelania ulertu behar ere. Aurpegia margotuz, hor aukeratu aldute, zelan sentitu diren, zelan egin duten lan euren ikaskideekin, zelan ulertu duten, zelan pasatu duten egun horretan eskolan. Eta gero daukagu Diana. Dianaren zati bakoitzak eremu bati egiten dio erreferentzia. Eta uztailak margostu behar dira, segun eta zenbat uztail margosten diren, hainbat osatuta edo ez dago osatuta. Hau behar bada lehenengo zikloan ere oso erabilgarria. Gorago ere erabili daiteke Diana, 4 zatitan banatu barik zati gehiagotan banatzen badugu eta uztail gehiago jartzen badiogu, eremu gehiago neurtuko dugu eta eskala handiagoa izango da. Orain, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzarako adibide batzuk. Hasiko naiz ikasketa kontratuarekin. Nik hau esperientziatik esaten dut oso ondo funtzionatzen duela. Hemen parte hartzen dute familiek edo parte har dezakete familiek, ikasleek eta irakasleek. Hemen idazten da kontratu bat non parte bakoitzak konpromezu batzuk hartzen dituen, sinatzen dute eta epe bat jartzen da berrikusketarako. Berrikusten da, epe hori betetzen denean berrikusten da, eta konprobatzen da hori idatzitakoa, adostutakoa, bete den. Ez bada bete, berriro formulatzen dugu edo ikusten dugu, zergatik ez den bete, hausnartu egiten dugu, eta moldatzen da. Bete badira, agian beste helburu batzuk jarri behar ditugu, beste gauza batzuk hobetzeko. Gero daukagu errubrika. Errubrika eta kontrol zerrenda, biak batera azalduko ditut. Bai errubrika, bai kontrol zerrenda aldez aurretik erabili baino lehen, edo ariketa bat, edo proiektu bat egin baino lehen, edo ebaluatu baino lehen, landu behar da gelan. Gure ikasleek ulertu behar dute zer eskatuko zaien. Jakin behar dute non kokatzen duten euren burua. Adibidez, errubrika batean, zati berde horretan, bigarren puntuan nago, eta zergatik nago ni bigarren puntuan, eta ez 3. edo 4. Kontziente izan behar dira gure ikasleak, zer eskatzen dugun guk, eta noraino iritsi behar diren. Eta, gero, hausnartu zergatik iritsi diren punturaino, edo ez diren aurrerago iritsi. Baina, beti, aldez aurretik landuta egon behar da, ulertu behar dute, eta izan behar dute informazio hori. Kontrol zerrendarekin gauza bera. Lan bat, proiektu bat egin baino lehen, banatzen zaie kontrol zerrenda, beraiekin adostu daiteke bebai, azalduta zein den amaierako produktua, azaltzen zaie, eta guztion artean egin daiteke kontrol zerrenda. Zer da baloratuko duguna, zer da ikasi behar duzuena hau egiten. Iten batzuk ipini, eta gero beraiek joan behar dira markatzen
zer betetzen duten eta zer ez duten betetzen. Eta gero baditugu egunerokoa eta portfolioa. Gaur goizeko saioan, pertsona batek txatean oso ekarpen ona egin du egunerokoaren inguruan eta berreskuratuko dut zuekin partekatzeko. Antza bere eskolan erabiltzen da eta ume bat falta denean, bueltatzen denean gelara, besteen egunerokoa hartzen du eta egunean jarri daiteke. Ikusi dezake zer joan diren egiten falta den egun horietan. Eta gero daukagu portfolioa. Bueno, hemen bazaudete zuetariko askok seguro nago izena eman daukazuela Moodle-gunean eta portfolio bat, portfolio digitala izango duzuela eginda. Hemen irudikatu dut karpeta batekin eta aurrezkuntzan, hain zuzen ere, portfolioa ere erabiltzen da, umeen karpeta, ez? Non fitxa egiten dituzten fitxa guztiak gordetzen diren. Berez hori izaten da portfolio bat, izan daiteke digitala edo ez. Eta orain, 5 minutu emango dizkizuet zuek txatean komentatzeko hauetako zein tresna erabili duzuen eta ze onurak dituzten zuentzat. Izan daiteke hemen aipatu ditudanak edo beste batzuk, Así que, bueno, zuen artean elkarrekin partekatzeko eta elkarrekin ikasteko.
Bueno, oso ekarpen interesgarriak egin dituzue. Hemen Cecilia kontatzen digu 2 urtetik behin ebaluazioa ere egiten dela familiekin. Oso interesgarria. Hemen agertu dira tresna digital batzuk, aurrerago komentatuko ditugunak. Eta, bueno, zuen artean ideiak hartzeko balio izan badu ariketa hau, oso ondo, hori zen helburua. Orain jarraituko dugu legediarekin. Eta orain, txatean, agertuko da galdera bat, eta izango da inkesta txiki bat, bai ez erantzuteko, baina nahi dut zintzoak izatea mesedez. Ez dut nahi erantzutea nik irakasle bezala edo entzule bezala, edo, bueno, emaile bezala nahi dudan entzutea, nahi dut zintzoak izatea. Erantzunak dira anonimoak, eta hau da hausnarketarako. Ia. Horra doa galdera. Ebaluazioaren inguruko legedia ezagutzen alduzu? Bai edo ez. Hori bakarrik. Bueno, hor daude borrokatzen baietza eta ezetza. Etzatean ez duzue idatzi behar, baizik eta sakatu bai edo ez, eta hor ja agertzen da grafikoan zenbatek aukeratu duzuen bai eta zenbatek ez. Bueno, erdia eta erdia. Baietzak irabazten du, puntu batengatik, baina hortxe. Erdia eta erdia, bueno, erdiak bai ezagutzen du, eta beste erdiak ez. 92 erantzun izan ditu, naiz eta 139 pertsona egon hemen sartuta, baina, bueno, aurrera egingo dugu. Bueno, nik uste dut irabazi behar zuela baietzak. Legedia hor dago eta gure lanaren parte bada, jakitea zelan dagoen araututa ebaluazioa eta zer egin behar dugun ebaluatzeko. Hemen dauzkagu, hemen zerrendatu ditut, bai oinarrizko hezkuntza, bai batxilergoko agindua eta dekretuak, eta horrazpian agertzen dira pasaden hilaren amaieran, urtarrilaren amaieran, hezkuntza sailak publikatutako jarraibideak. Oinarrizko hezkuntzako eta batxilergoko ikasleen ebaluazioa arautzen duena. Orain, erakutsiko dizuet adibide erreal bat. Kalifikazio hauek dira ikasle batenak, DBH lehenengo mailan dagoena, lehenengo 3 hilabetekoak, eta hor agertzen dira notak, eta ondoan ikusten duzue dagoela ikono txiki bat, baina ikono txiki horretan klikatuz gero utzik zegoen. Ez zegoen ezer. Arlo batean ere ez. Zenbakia baino ez zen agertzen. Beitu, hemen
ikusten du Real Dekreto ere agertzen dela, bai, hori legedia ere badago, baina nik Euskal Autonomia Erkidegokoa ipini dut. Gurean araututa dagoena ebaluazioa. Eskerrik asko, Teresa. Bueno, bueltatzen naiz ariketara. Hemen daukagu ebaluazio txosten bat, erreala, DBH bat, instituto batera iristen den ikasle berria, eta hau da feedbacka edo. Hemen daukazue galdera ikurra. Orain beste sondeo bat botako dut. Eta agertuko zaizue zatean. Txosten honetan zer isladatzen da. Eta agertzen dira 7 aukera desberdinak. Aukeratu, bat baino gehiago, aukeratu daiteke. Honetan bat baino gehiago aukeratu daiteke. Ondo pentsatu eta 2-3 minutu hartuko ditugu honi erantzuteko. Bai, ez da zer ikusten, baina bai, ez da. Orain bai, agertuko zaizue.
Bueno, 80 erantzun ditugu, eta, bueno, gehiengo batek aukeratu du arlo bakoitzean eskuratutako kalifikazioak. Nire ustez hori da ikusten dena, txosten horretan, nire ustez konpetentzien garapen maila ez da agertzen, ikaskuntza helburuen lorpen maila ere ez, ebaluazio objektiboa ez dakigu, zenbaki bat izateak ez du esan nahi objektiboa denik, zenbaki bat da, baina ez dakigu nondik aterata dagoen. Eskola errendimendua, bueno, inferitu aldugu emaitzengatik eskola errendimendua ona dela, baina da interpretazio bat. Agian oso ikasle bikaina da eta gehiago egin dezake eta 8-9 barik 10 atera. Beraz, bueno, gizarte eta hezkuntza integrazioa ez da agertzen inondik inora eta ikaslearen, ikaskuntza prozesuaren emaitza ere ez. Hemen agertzen diren guztiak legez jaso behar dute gurasoek txosten bat banatzen dugunean. Guztiak erreflejatuta egon behar dira, isladatuta egon behar dira. Espero dut, honelako adibide askorik ez egotea eta benetan orain neurtu ditugunak edo aukeran izan dituzuenak gehitzea. Familiek behar dute informazioa, ez dute zenbaki bat baino ez behar. Zenbaki batek, bueno, horrela ikasi dugu guk, horrela ikasi dute familiek, horrela ebaluatuak izan gara eta horregatik daukagu tendentzia hori, zenbaki bat baino ez ipintzekoa. Egia da, ikastutaren amaieran, ipini behar dugula kalifikazio bat, zenbaki bat, baina prozesuan zehar komenigarria da, bai gure ikasleek, bai gure ikasleen familiek informazio gehiago izatea. Eta aldaketa hori eman behar dugu. Ez da lan makala, daukaguna, baina eman beharko genuke. Bueno, aurrera noa, aurkezpenarekin, eta iritsi da momentua ditkonpedu markoarekin sartzeko. Dakizuenez, ebaluazio atalak badauka bere lekua marko honetan, eta gure garapen profesionalaren barruan sartuta dago. Horrek eragina dauka gure ikasleengan, noski, baina guri dagokigu batez ere hori garatzea. Orain arte egin dugu ebaluazioa, bueno, orain arte esan nahi du duela gutxi arte, teknologia barik, tresna teknologikorik gabe. Eta egin dugu, baina gauzak batez ere pandemiagatik aldatu dira, tresna berriak ezagutu ditugu eta horiek hasi gara zertatzen. Ikusiko dugu zelako onurak dituzten teknologia digitalek ebaluazioan. Gehigarri bat da, jarraitu dezakegu ebaluazio tradizionala egiten eta sartu alditu teknologia digitalak hobetzeko, gure ebaluazio estrategia hobetzeko. Hauekin, ebaluazio berritzailea lortuko dugu. Gure ikasleak ohituta daude tresna digitalak erabiltzen, ez bakarrik hezkuntza sisteman, baita sistematik kanpo ere, eta oso erakargarria izaten da haientzat horrelako tresnak erabiltzen ditugunean. Ematen digute aukera datu asko eskuratzeko denbora gutxian, guztiok inbertitu dugu denbora pila bat zuzentzen eta tresna hauek
daukaten oso gauza ona da hori, prestatzen duzula eta beraiek gehienak ematen dute erantzuna, ez? Ikaslearen aurrerapenaren jarraipena egiteko laguntzen digute, prozesuan zehar egiten dutena neurtzen laguntzen gaituzte, datuak eskuratzen ditugu eta guk jarraipen hori egin dezakegu. Eta hautematen baditugu, somatzen baditugu zailtasunak, lagundu alditugu gure ikasleak horiek gainditzen. Eta gero feedbacka emateko aukera ematen digute. Orain ikusiko dugu banan-banan ebaluazioaren 3 zatiak. Lehenengo, ebaluazio estrategiak. Ze tresnak erabiltzen ditugu, ebaluazio formatibo eta sumatiboa bultzatzeko. Seguru nago, pandemiarekin egunean jarri garela eta bat baino gehiago ezagutzen dugula. Baina hori da lehenengo pausua, erabiltzea, datuak eskuratzea. Hemen adibidez agertzen da autozuzenketerako ariketa digitalak. Seguru hau esaten dudanean, tresna bat baino gehiago datorkigula burura. Edo berdinen arteko ebaluazio foroak. Foro digitalak, esan nahi du. Bigarrena, evidentziak aztertu. Datu horiek baditugu, tresna horiek erabili ditugu, tresna horiek eman dizkigute datu batzuk, baina datu horiek aztertu behar ditugu, ikusi behar dugu zer dagoen datu horien atzean. Zergatik egin duten ondo, zergatik ez duten ondo egin, non daude zailtasunak, non errepikatzen diren zailtasunak. Adibidez, online inkestak ditugu, formularioak, kalkulu horriak. Hau azaldu danean, niri burura datozkidan tresnek, ni pentsatzen dut ematen dituzten datuak, baina datuekin, zenbaki hutsarekin gelditzen bagara, ez dugu ezer aldatu. Jarraitzen dugu, modu tradizionalean egiten genuen bezala, baina beste formatu batekin. Egin behar duguna da, hausnartu. Eta hausnarketa honekin pasatzen gara 3. puntura. Feedbackera. Feedbacka eta plangintza. Feedback hori emateko erabiltzen ditugu tresna digitalak. Badaukagu emaila, badaude erantzun automatikoak, badaude iruzkinak egiteko tresnak, audioak ere bidali ahal ditugu. Zergatik ez, gaur egun telefonoarekin oso ohituta gaude, audioak bidaltzen gero eta gutxiago idazten dugu. Gure ikaslei feedbacka emateko, zergatik ez dugu erabiltzen audio bat. Baita familiei ere. Batzuetan ez daukagu denborarik telefonoz aritzeko eta bidali ahal diegu ahozko mezu bat. Eta teknologiak laguntzen gaitu gauza hauek aurrera edo gauza planteatzen ditudan hauek gauzatzeko. Orain, azkenengo ariketa egingo dugu, planteatuko dut, beste mentimeter bat izango da, eta idatzi behar duzue ze tresna digital erabiltzen duzuen ebaluaziorako. Baina gauza bat, idazten hasi baino lehenago, kontuan izan, letra xehez idatzi behar duzuela. Idazten baduzue lehenengoa maiuskulaz eta bestean minuskulaz edo guztiak maiuskulaz edo errepikatzen bada hitz bat ez ditu bateratzen, emaitzak ez ditu bateratzen. Beraz, mesedez idatzi dena letra xehez. Eta zalantzarik baldin badaukazu zelan idazten den tresna bat, izan daitekela, bai, zergatik ez, bilatu mesedez zelan idazten den ondo, izateko errealagoa sortuko den hitzodeia. 5 minutu utziko dizkizuet,
Eta partekatuko dut, minutu bat utziko dut kodea, zuek sartu ahal izateko, eta gero ikusiko dugu sortuko den hitz odeia. Bueno, irabazleak
Classroom, Kahoot, Google Forms, formularioak suposatzen dute antzeko izango dela. Jarraitzen da mugitzen, ekarpen gehiago, Socrative beba, ikusten dute hemendik, Moodle, Lego Sheets, Corubrics. Horiek dira gehien bozkatu dituzuenak. Eta gero inguruan txikiago agertzen dira beste batzuk, ere oso interesgarriak, Jamboard, adibidez, edo Meet, bera, bebai, ebaluatzeko. Zein beste, mugitzen direnez, orain galdu naiz beste baten bat ikusi dut hortik interesgarria, orain ez dudana topatzen, Canva ikusi dut, Genially, Puzzle, bebai. Kontua da, zelan erabiltzen ditugun tresna hauek. Orain, utziko diot partekatzeari eta bueltatuko naiz aurkezpenera. Ia. Hori, esaten ari nintzena. Kontua da, zelan erabiltzen ditugu tresna horiek, ez? Ze erabilera ematen diegun? Ze erabilera ematen diogu Kahooti? Kontzeptuak bakarrik neurtzeko? Classroom zelan erabiltzen dugu? Zenbaki utz bat ipintzeko edo ematen diegu feedback eta feedforward gure ikasleei, edo sortzen dugu rubrika bat Classroom barruan beraiek jakiteko zer neurtzen ari garen. Familiak dauzkagu sartuta Classroomen? Familiei ere bidali alzaizkie Classroomen bitartez. Oinarrizko erabilera egiten dugu, ara pausu bat gehiago ematen dugu. Hor agertzen da that quiz oso tresna potentea da, baina praktikarako, azterketetarako, familiei bidaltzen dizkiegu datuak, hori da hausnartu behar duguna. Eta hori da gure kompetentzia digitalean, gure garapen profesionalean garatu behar duguna. Honekin lotuta, hitz-hodei honetan agertu diren baliabideekin lotuta, ni prestatzen hasi nintzenean aurkezpen hau, etorri zitzaizkidan burura baliabide pila bat. Eta orain 58 orrialde ditu aurkezpenak, bazituen behar bada 10-15 gehiago. Azkenean ezabatu ditut guztiak eta bildu ditugu hemen. Hauek Moodleen daude, material osagarri barruan, eta ikusten duzuenez 4 taldetan sailkatuta daude, web orrialdeak, dokumentuak, bideoak eta podcastak. Hor dauzkazue loturak iritsi ahal izateko baliabide horietara, eta gero egin dugu beste sailkapen bat. Agertzen da IKT edo marko teorikoa. Zer esan nahi du horrek? IKT agertzen bada ebaluazioa, baina IKT-arekin lotuta, eta marko teorikoa, adibidez, ebaluazio kompetentzialaren inguruan, agertzen da bebai zen irizpide dauden markatuta minimo bezala bai lehen hezkuntza, bai bigarren hezkuntzarako. Hor daukazue material asko oso interesgarria sakondu nahi baduzue gai honetan. Hori da norberaren erantzunkizuna eta behar bada zentro bezala nahi duzu, ez individualki, baizik eta hausnarketa hau ere egin daiteke zentro bezala. Baina beti da, hobe da, pausu bat ematen badugu, guk irabaziko dugu,
baina gure ikasleek be bai. Labur bilduz, amaitzen ari gara. Eta, bueno, nik uste dut hitzaldi honi amaiera emateko esaldi honekin geldituko naiz. Ebaluazio eraikitzailea lortzeko, ikasitakoa ebaluatzetik, ikasteko ebaluatzera pasatu behar dugu. Orain arte egin duguna, edo orain gutxi arte, ikasitakoa ebaluatu dugu, kontzeptuak neurtu ditugu, baina ebaluazio izan behar da prozesu bat ikasteko balio duena. Eta gure ikasleek ikasi behar dute hori bai. Lehenengoz guk konturatu behar gara irakasle bezala. Guk pauso hori ematen dugunean, aldaketa hori egiten dugunean, ikuspegi aldaketa hori egiten dugunean, gure ikasleei azaldu behar diegu. Behin gure ikasleek ulertzen dute, beraiek joango dira etxera eta azalduko diete familiei. Zein den aldaketa hori, begirada aldaketa hori. Eta familiek eskertuko digute. Hau ez da egun batetik bestera egiten, behar da denbora, behar bada urte bat, edo 2 urte, hasten garenetik emaitzak ikusi arte, baina ezin dugu amore eman, aurrera egin behar dugu, jarraitu behar dugu hobetzen, eta, orain, beste apunte bat, IKT tresnekin edo IKT tresnari gabe, biekin posiblea da. IKT tresnek ematen digute aukera gehiago, baina IKT tresnari gabe posiblea da bai. Eta orain amaitzeko bideo bat jarriko dugu. ¿Qué tal, Héctor? Ángela, ya puedes pasar. Gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Bueno, mira, yo te he llamado para comentar un poquito contigo la evolución de tu hijo. Tú dirás. Si te parece, lo que vamos a hacer es ir mirando materia por materia y así te haces una idea de lo que está sucediendo con Héctor. ¿Te parece? Vale. Estoy preocupada, porque la verdad que la última evaluación fue buena. Sí, estuvo muy bien. No, lo que pasa es que yo hoy no te quería hablar solo de calificaciones. Verás, en la materia soy capaz de cooperar con mis compañeros sin ningún tipo de problema y de hecho me encanta, va estupendamente. Es verdad que empezó flojo, Empezó flojo, pero poco a poco él se ha ido viniendo arriba y cogiendo confianza y ahora mismo pues es uno de sus puntos fuertes. Perdona, pero no te entiendo. Espera. En soy capaz de desarrollar estrategias para aprender a pensar por mí mismo y no en función de lo que piensen los demás, está haciendo muchos avances y cada día va a más. ¿Pero en mates va bien? Sí, en matemática va fenomenal. Mira, respecto a quiero ser una persona comprometida y espero influir positivamente en mi entorno desde ahora y en el futuro, el chaval es un crack. Perdona, pero estoy un poco desconcertada. Normal. Lo último, yo te quería comentar un tema que yo sé que a los padres os genera preocupación y que concretamente en el caso de Héctor va muy bien encaminado. En el área, todo lo que aprendo ahora me sirve para mi futuro, más allá de las asignaturas, porque es aprendizaje para la vida. Estamos trabajando día a día. Y te puedo asegurar que tanto a corto como a largo plazo, los resultados van a ser fantásticos. Aprendizaje para la vida. ¿Y eso qué asignatura es? Es la más importante de todas, Ángela. Es sobre la que se sustentan todas las demás.
Esa es la que va a hacer de Héctor una persona única, comprometida. Mira, a día de hoy ya se puede vislumbrar el Héctor del futuro. Y te puedo asegurar que es extraordinario. Vaya, cómo han cambiado las cosas. Mucho. Gracias. Ha sido una reunión muy reveladora. Bueno, uste dute mundu guztiak izan duela ja denbora ikusi ahal izateko bideoa. Ekarpen oso interesgarria egin du Inma Unzuetak. Eskerrik asko, Inma. Egia da, oraindik guraso asko eta asko daudela lehengo paradigman. Horrela hezituta izan direlako, horrela ikasi dutelako, eta aldaketa hori kostatuko zaie, baina guk lagundu behar ditugu. Horretako lehenengoz guk konbentzitu aldaketa hori egin behar dugula, ez? Lehen esan dudana, teknologiarekin edo teknologiarik, baina beharrezkoa da egitea. Eta beharrezkoa da familiak partaide izatea prozesu honetan eta ikasleak noski. Beraiengatik egiten dugu. Bueno, eta orain Arratek hartuko du hitza berriro atasa azaltzeko, planteatuko dugun atasa azaltzeko. Kaixo, bueno, eskerrik asko, Kristina. Ni ikasteko ebaluatzen hasi behar gerala berazpimarratuko dut. Oso esaldi, behintzat pentsatzekera eraman behar gaituena irute zait, eta zerbait aportatu diezakeguna ez da. Honetan proposatzen dizuen atasa zera da. Lainoan, zuek jarri dituzue aplikazio ezberdinak, ero tresna digital ezberdinak erabil daitezkenak, ero lagungarri izan daitezkenak ebaluazio prozesu honetan. Hoiek, ero beste batzuk, hoietako bat, ero beste hortik kanpo dagoenen bat aukeratzea eskatzen dizuegu. Ez normalean erabiltzen duzuen hori badakizue erabiltzen, primeran egiten duzue eta ez duzue behar hortan trebatzea. Erabili nahi dugu beste zerbait berria zuek ezagutzeko. Aukeratu bat eta geletan egiten ari zareten hori ebaluatzeko erabili. Prestatu eta posible baduzue praktikan jarri. Gelan ez bazaudete eta beste lan mota batzuk egiten ari baldin bazarete eskoletan, ez dakit zuzendaritzan o holako beste zerbait lanetan, erabili dezakezue ero zuen lana ebaluatzeko, edo, irakasleen arteko zerbait egiteko. Eta hori egiten baduzue, behin eginda, hausnarketa txiki bat eskatzen dizuegu, eta egin duzuen horrek, erabili duzuen tresna horrek, ze gauza hon aportatu aldizkion ebaluazio prozesuari zerrendatzea. Eta zerrenda hori portfolio digitalera igozea. Hau da, aukeratu, ebaluatzeko normalean erabiltzen ez duzuen tresna digital bat,
momentuan egiten ari zareten horretarako posible bada behintzat diseinatu ebaluazio ariketa bat, gauzatu gelan ero zueri dagokizuen ingurune horretan, eta hausnarketatxo bat egin. Zer aportatu diezaioke tresna horrek ebaluazio prozesuari. Zeintzuk onurak. Zerbait txarra ikusten badiozu ere, posible da horren inguruko hori zerrendan sartzea. Eta zerrenda hori behin prestatuta duzuenean, portfolio digitalean gehitzea. Hori izango litzateke, hilabete honetan proposatzen dugun ataza. Hurrengo web mintegia, martxoaren 16an izango da, metodologia aktiboen inguruan, eta nik neuk emango dut. Ez didate erreza jarri, hemen oso gauza politak egin dituzte eta interesgarriak. Eta zuetariko norbaite gaur batu bada lehenengo aldiz web mintegi hauetara eta oraindik ikastaroa egiten ez baldin badago eta pentsatzen baldin badu interesgarria izan daitekela ero praktikable ikusten duela, hau da egin dezakela pentsatzen baldin badu ero lankideren batek interes agertzen badu jakin dezazuen oraindik ere izena ematea badagoela eta hastea badagoela. Jarraitu baldin badituzue momentuan web mintegiak ero hitzaldi hauek horrekin, edo bestelan badakizuen Moodleen ere hitzaldi horiek badaudela. Horretarako berritzegune nagusia Digiprestera joan, eta bertan daukazue Moodlegunean izena emateko lotura, eta ikastarora joateko lotura. Lehenengo pausoa beti da, Moodlean izena ematea. Behin Moodlean izena ematen duzuenean, sartzen zarete, bertan daukazue ikastaroa eta automatikoki matrikulatu zaitezkete. Inongo pausorik eman gabe. Bai, behin ikastaro barruan, proposamena badakizue dela aurre ezagutzak aktibatzeko galdetegi bat, gero ataza bat, bideoa, oraingo hitzaldien bideoa eta hitzaldietan erabiltzen diren aurkezpenak zintzilikatu egiten ditugu behin hitzaldia pasatuta gero, eta ataza ere publikatzen dugu. Derrigorrez egin beharreko gauza bakarra, ataza horiek dira. Besteak uste dugu komplementatu egiten dutela lana, baina derrigorrezkoa zertifikatu nahi baldin bada ikasturte bukaeran, ataza burutzea da. Horretaz gain, gehiago jakin nahi izan ezkero, badaukazuela informazio atala, informazio osagarriaren atala eta foroak ere bai. Foro horietan ikusten dugu partaidetza biziak daudela foroak, eta eskertzen dizuegu. Uste dugu lehenengo pausoa izan daitekela saretzeko eta elkarlanean hasteko. Orain, 3 minutu utziko ditugu, galderak nahi baldin badituzu egin txatean bitartez gurekin partekatzeko, eta galdera horiek erantzuten saiatzera, bueltatuko gara. Bentsi arte.
Bueno, hemen ikusi ditugu zuen kezkak, zuen galderak. Bai, egia da, planteatzen duzu legeak derrigortzen gaituela irakasle bezala kalifikazio bat egiten. Bai, baina hori da prozesuaren amaiera. Eta guztiz ados, zurekin egin behar dela txosten kualitatiboa. Eta hori biltzen du, orain argitaratu berri diren zera jarraibideetan txosten kualitatibo bat egin behar da, jaso behar dute familiek. Zenbakia ipiniko dugu amaieran. Derrigorrez egin behar dugulako, noski. Ze gehiago, hemendik daukagu, bai, gauza batzuk ezin direla tresna digitalekin zuzendu, noski. Tresnek ematen dizkigute datuak, hori azaldu dugu, datu horiek guk interpretatu behar ditugu, baina gauza batzuk ezin dira. Adibidez, gure ikasleen ahozko ekoizpen bat, tresna digital batek ezin digu zuzendu guk geuk. Baina tresna digital batekin sortu dezakegu errubrika bat, hori ebaluatzeko, adibidez. Edo idazki bat, idazlan bat egiten du ikasle batek, eta hori guri dagokigu zuzentzea. Ze gehiago daukagu hemendik? Dana ezin dugu teknologia digitalarekin, eta ezin dugu teknologia digitalarekin zuzendu, ez dugu hori nahi, uztartu behar dira. Esan dugu, hau gehigarri bat dela. IKT tresnak gehigarriak dira. Orain arte egin dugu, edo orain gutxi arte egin dugu tresna, ebaluazio tradizional bat, beste tresna batzuekin, eta ondo joan da. Orain gehigarri bat daukagu, guazen erabiltzera, zergatik ez. Eta amaitzeko, hemen orain ez daukat aurrean, baina bai batek planteatu du, bai medikuntzan sartzeko zenbaki huts bat eskatzen digutela. Bai, baina gure ikasle guztiek ez dute hori egingo, guztiak ez dira joango unibertsitatera. Batzuk bai, eta egia da, eta oposaketa bat prestatzeko prozesua badakigu nolakoa den guzti zertifikatzailea. Eta ez da objektiboa, eta bueno, horretaz, hori da beste hitzaldi baterako, guztiz ados, baina, eta sistema aldatu behar da, bai, bueno, bai, baina guk gauza txikiak egin ditzakegu. Eta horretarako gaude hemen, gure geletan gauza txikiak aldatu ahal izateko. Gero sistema aldatu ahal badugu primeran, baina hori etorriko da, pausuz pausu. Bai. Bueno, nik horreri gehituko nioke nota eta ebaluaren inguruan ere galdetzen duzue, ebaluazio formatibo horrek lortuko duen gauzetariko bat da ikasleen azken emaitza horiek hobetzea eta nota horiek hobeak izatea. Printzipioz, hori ere bada helburuetariko bat. Bidean, baldin bagoaz, ikasleei laguntzen, aurrera egiten eta egiten duten horretan hobetzen, azkeneko emaitza hori ere hobea izango da. Eta nota hori jartzeko orduan gauza batzuetarako eskatzen dietelako nota hobea izango da. Orduan horre ere onuragarria da. Bai? Eta beste gauza bat, Inmak esan du, interesgarri izango litzatekeela tresna guzti horiek elkarrekin partekatzea, elkarren artean partekatzea. Bai, ideia ona da, eta berak proposatzen du Amarauna. Bueno, guk animatzen zaituztegu posible baduzue Amarauna erabiltzen,
bestelan Twitterren bitartez ere partekatzen, eta ideia ona iruditzen zaigu guri ere, eta buelta bat emango diogu, ia bideratzea badaukagun, denok, azkenean denon artean egiten baldin badugu eduki kurazio bat bezala, ez da, denentzat izango da ona. Eta gaurkoa onarte iritsi da, eskerrik asko gurekin egoteagatik, espero dugu interesatzea suertatu izana, eta, datorren hilabetean ikusiko dugu elkar berriz ere. Gero arte. Eskerrik asko, arratsalde honetan, eskaini duzuen tartetxo hau gurekin egoteko, eta Arratek esan bezala, hau baliogarria izan bada zuentzat, gu pozik. Eskerrik asko, zuen parte hartzeagatik, eta hurrengora arte.